Euskal kultura zabaldu eta sustatzeko 70 bat artista batu ditu AT proiektuak. Horien artean, Bernardo Atxaga, Ainhoa Ayerbe eta Kukai dantza taldea besteak beste. Ekimen honen garrantzia dago espirituan. Guk egin nahi duguna da bultzatu sormena, nahi dugu bultzatu hemen egiten den artearen espiritu hori, ez? Eta denak elkartu eta bateratu eta aurrera egin. Hainbeste jende zuzentzea ez da bat ere erraza. Bueno, es un pequeño caos que se va organizando pues por Kaos txiki bat da, faseka eta taldeka antolatuta. Aurretik lan egin dugu. Testuak banaka aktorekin landu ditugu. Hilabete baino zertxo bait gehiago egin dugu lanean. Durante un mes y pico. Martxoaren 15ean estreinatuko da eta ibilbide luzea izango du. Orain aterako diren edo eramango ditugun lekutara edo pusketak edo testuak edo liburu aterako den liburua erakustea edo hori dena egingo da eta dudarik gabe asko egingo da. Iñaki Salvador musikariak hasiera emango dio ikuskizunari eta pixkanaka artista guztiak eszenatokira igotzen joango dira.